egun guztioi. Amizkeren aldeko mugimenduaren aurkako epaiketa dela eta emango dugu prentzaurreko hau. Bertan aurkitzen gara, epaiketan inputatutako pertsona. Euskal Herriko mugimendu antirepresioan hainbat erakundetan parte hartu duten pertsona. Preso eta ieslari horiak, preso eta ieslarien zerideak. Torturatuak izandako pertsona eta estatuen errepresioak erendako zenideak. Guztien izenean izenindu dizuet, ni Begoña Zarajatzu naiz. Datorren apirilaren 21-etik aurrera, Espainiako Auzitegi Nazionalak epaiketa baten aurrean jarri nahi gaitu. Baina epaiketa honetan ez dituzte inputatutako 27 pertsona soilik epaitu nahi. Espainiar Estatuak Euskal Herrian herri-herri antolatuta dagoen amnistien aldeko mugimendua epaitu nahi du. Espainiar Estatuaren errepresioa aspaldidanik ezagutzen dugu gure herrian. Frankoren diktaduran, transizioan eta ondoren etorri zen sasi demokraziaren garaian herri hau zanpatzeko helburuz gerra tresna guztiak erabili dituzte. Salbuespen epaitegi bereziak, fusilamenduak, zen plana, hiltzera tiro egitearen politika, tortura bazatienak, gal eta gerra zikina, atxiloketa masiboak, presoen dispertsio politika, erakunde politikoen legez kanporatzea, bizi osorako espetxe zigorra, preso gaixoak espetxean mantentzea, Euskal Herriaren heriotza bilatzeko helburu argiarekin beti ere. Estatuaren errepresioaren ondorioz, 381 euskal hiritar hil dira. 4.000 preso politiko baino gehiago egon dira. 729 dira gaur egun. 35.000-tik gora izan dira atxilotutako pertsonak. 7.000-tik gora torturatuak. 10 erakunde politiko legez kanporatu dituzte. 4 komunikabide izan dira zentsuratuak. Baina gure herriak garai honetan ere aurrera egiten jakin du eta errepresioak beti du herri honen erantzuna antolatuta. Mugimendu antirepresiboa errepresioa bezain zaharra da. Azken 30 urteotako sasi demokrazioaren garaian amnistiaren mugimenduak betetzen du paper hori. Espetxe politika hiltzailearen aurrean amnistia aldarrikatzen dugu. Torturaren aurkako borroka pizten ditugu. Gerra zikinari, legez kanporatzei, poliziaren bortzakeriei, aski da esaten diegu. Estatuarentza lekuko inkomodo bat gara, eta herri honen aurkako errepresioari frenoak ezartzen dizkiogu. Errepresioaren jomugan dauden euskal borrokalariek, herri honetan duten babesa eta elkartasunare antolatzen dugu. Gerra zikinak, kaltetuei, preso eta ierleriei, torturatuei, atxilotuei, zenideei, behar duten asistentzia eta sostengu ekonomikoarekin laguntzen diegu. Guzti horregatik epaitu nahi gaituzte. PSOEko gobernuak gal sortu zuen berak, errezeta bizarrakin dezagertu arazi nahi du Euskal Herriaren eskubideen aldeko borroka. Eta epaiketa hau baliatu nahi du, amnistiaren aldeko mugimendua erditik kendu eta herri honi errepresioa mugarik gabe ezartzeko. Gainera, PSOEk Audientzia Nazionalaren bidez burutu nahi du hori. Urte guzti hauetan, milaka euskal herritarren aurkako atxiloketak, inkomunikazio eta tortura, espetxeratzea eta ondorengo dispertsioa sustatu duen epaitegiaren bidez. Ezin izan duzue eta ezin izango duzue amnistiaren aldeko mugimenduaren jarduna geldiarazi. Herri-herri antolatutako milaka pertsonek osatzen baitugu mugimendu hau. Erakundeak legez kanpo utziko dituzue, inoiz ez pertsona. Eta pertsonak espetxeratuko dituzue, baina sekula ez ideia. Gehiago esatea ere ausartzen gara, epaiketa honekin amnistiaren aldeko mugimendua indartzera goaz. Arrazoi gehiago baduzkagu, herri honi errepresioen aurka antolatzeko. Norabide honetan, dei bat luzatzen diegu euskal herritarrei, epaiketa honi aurre egin dezaioten. Amnistiaren alde eta errepresioen aurkako herri dinamikak piztu eta horietan parte hartuz. Borrokalari, jasartu, preso eta errepresaletekiko elkartasuna eta babesarekin jarraitzera goaz. Estatuaren errepresioari, herritarren arreziak eraikiko dizkiogu. Eta Euskal Herrian bizitzen salbuespen egunak iraunkorrenik aski da
esan eta topea ezarritzen jarraituko dugu. Euskal Herriak askatasuna beharko lako, askira.